1981-tik 2000 bitartean, 5 korrika egin ziren. Bizigan horaz, esegin galde guzen bat lagunote, irekin asko. 20. mendeko azken hamarkada EITB-ren boikotarekin hasi zen, 7. korrika. Eta Eusko Jaurlaritzako kide baten parte hartzearekin amaitu 8 urte geroago, 11. edizioan. Aldaketa esanguratsua zinez, baina ez urte haietako bakarra. 1983an, 8. edizioan, korrika kulturala jarri zen abian. Hala, lasterketaren inguruan denetariko kulturrekimenak loratzen hasi ziren. Kontzertuak, tertuliak, hitzaldiak, antzeslanak, erakusketak. Edizio horretan berean, korrikaren lehenengo kanta ofiziala estreinatu zen. Aide Korrika zuen izenburu, eta Tapiak eta Leturiak jo eta abestu zuten. Aide Korrika, arraztankoa, aide Korrika, arraio pola, aide Korrika, lida Korrika, aide Korrika, bejondeigula. 21. mendea iritsi orduko, uholde geldiezina zen korrika.